geriatrikoak 15 plaza izango ditu, momentu honetan guztiak beteta daude, esan duten bezala, lehendik ere batzude pertsona horiek hemen. Agian ere esatea, unitate hau ez dela iraunkorra, honek esan nahi dula, hemen unitate honetan dauden pertsonak dia dementzia edo patologia psikiatriko baten ondorioz portaera arazoak dituztenak. Hemen bilatzen da bere bizitza kalitatea hobetzea. Baina desagertzen direnean arazo horiek edo portaera gorabehera horiek egoilea bueltatzen da egoitzako beste gune batera. Ez da mantentzen unitate psikogeriatrikoan. Hor, ikusten da dagoela egoitzan bertan kokatuta, baina dago espazio bereizita. Beste pertsonala, aipatu duguna, edukiko duela presentzia egunerokoa, egungo dia auxiliarrak, beti egungo dia gutxienez 2 goizez eta 2 arratsaldez, medikua ere ordu bete pasako du egunero UPSIan, psikologak ere beste ordu bete, fisioterapeutak beste ordu bete eta begiraleak 2 ordu egunero. Hori mantenduko da urte osoan eta egunero.